Bai. Itzulpena. Bai. Atxaldeon. Ez dakit norbaitek itzulpena behar duen, bueno, Julen baratzen nahi da, hori da, bai. ¿Puedes hacer alguna prueba a ver si se oye? Sí, sí. Bai. Entzuten da, bai. Bueno, hasiko gea urteko azkeneko abenduko osoko bilkura honekin, eta hitza idazkariari emango diot. Bueno, arratsaldeon, ongi etorri. Ez dakite, Bibiana hasi aurretik gai zerrendan aldaketan bat eskatu nahi dezun, eta hitza ematen dizut. Barkatu, esaten dut, hasi aurretik jakinarazi zaidala, Podemos edo Bibianak zerbait daukala, gai zerrendatik puntu baten inguruan zerbait daukala esateko. Orduan, nahi baduzu hitza ematen dizut eta adierazi hasi aurretik. Sí, eso es. Previo a dar inicio al Pleno, queremos pedir la exclusión del punto número 4, aprobación definitiva de la modificación puntual del plan parcial del ámbito AIU30 Oiangualde del orden del día. Y quiero dejar algo en claro desde el principio para que no hayan dudas ni interpretaciones interesadas. Nuestro voto no va a cambiar. No pedimos la retirada para ganar tiempo político ni para modificar el sentido del voto. Lo que sí queremos cambiar es la forma en la que se toman decisiones de este calado. Lo que estamos pidiendo es tiempo material para poder explicar bien por qué votamos lo que votamos. Y porque aquí hay una cuestión de fondo que no es menor. Nosotras no votamos, Podemos no vota para nosotras. Nosotras no votamos para nosotras, nosotras votamos para la gente, para la ciudadanía de Ordizia. Y votar para la ciudadanía no es cumplir un trámite rápido en un pleno, es asumir la responsabilidad de poder explicar cada decisión con argumentos claros, con datos y con honestidad. Como cargos electos tenemos derecho a ejercer nuestra función en plenitud, no solo a levantar la mano, y ese derecho incluye, entre otras cosas, el acceso suficiente a la información, con el expediente completo y con el tiempo razonable para su revisión, la participación efectiva en el debate y la posibilidad de explicar y modificar el sentido de nuestro voto. No es un capricho, es la garantía mínima para que el Pleno no sea solo un trámite y para poder rendir cuentas a la ciudadanía de forma clara y responsable. Votar sin poder razonar, creemos nosotras, se convierte en un voto vacío de contenido y anularía de alguna manera la representación política. Y hoy, sinceramente, no estamos en condiciones de responder con rigor como este asunto lo merece. Se nos trae la aprobación definitiva con una documentación extensa y técnica y con un margen de tiempo insuficiente para analizar de verdad la respuesta a las alegaciones presentadas. Como se suele decir, aquí hemos tenido, normalmente decimos así popularmente, 4 días para analizar este tema. Retirar este punto hoy creemos que no debilita al ayuntamiento, lo debilitaría aprobar sin garantizar una deliberación real. Porque si no hay tiempo para deliberar, lo que se pierde no es tiempo, se pierde democracia. Por eso pedimos que este punto se trate en un próximo pleno, no para retrasar por retrasar, sino para poder votar sabiendo que estamos cumpliendo con nuestra responsabilidad política totalmente con la representación que hacemos. Porque, insisto, y con esto termino, nosotras no votamos solo para nosotras votamos para la ciudadanía de Ordizia. La ciudadanía nos eligió no para votar a ciegas, sino para decidir con criterio, explicar nuestras decisiones y rendir cuentas
con conciencia y respeto. En resumen, la causa de nuestra solicitud es la falta de tiempo material para ejercer de forma efectiva el derecho a una deliberación informada en un punto complejo y de especial relevancia como este. Y coherentemente con lo que acabamos de exponer sobre la deliberación y sobre la rendición de cuentas, de hecho, ya solicitamos anticipadamente que se pueda conceder la palabra a la ciudadanía que está aquí presente. Bueno, hitza esan duzun bezala emango diogu hemen dauden herritarrei, ez daukagu arazoik, baina ulertuko duzun bezala, hasieran zuk egiten duzun enplazamenduan, bueno, guri zuzendu gatzaizkizu eta zatzaizkigu barkatu, eta zentzu hortan, bueno, guri dugu erantzutea, ez? Hor, aipatzen dituzu hainbat gauza, eta rigorea edo zorroztasuna, eta, bueno, zuek ez dezutela zuentzako bozkatzen. Bueno, ondo irutzen zait, beste guztiok ere ez. Guk ere hemen hartu ditugun erabakiak, hartu ditugu behar dan foroetan, guk esan genuen bezala hartu dugu erabaki hau eta honi dagozkion erabakiak herri batzarrean, eta gu ez gatoz ona gure bozka ematea. Ondo irutzen zaite zuek defentsa hori egitea, baina hori izango da zuentzat eta beste guztientzat ere bai. Eta zentzu hortan, bueno, aipatzen da, denbora eta ez denbora, eta guk ere, bueno, honen inguruan gure buruari ere egin dizkiogu, ez? Gure galderak, hemen aipatzen dituzun, bueno, gai sakon hauen ingurun, eta zentzu hortan, bai ikusten dugu, zenbait galderak erantzun gabe jarraitzen dutela, ez? Eta erantzun gabe jarraitzen du atzerapenak zertarako. Eman dituzu zuk argudio batzuk, baina guk hemen baita ere nik uste esan behar dugula honen inguruan, hasteko bai zuek eta plataformak aurkeztutako gai batzuei erantzuten ari gehala. Hau da, gaiak berriak izan zitezken guretzat, ulertzen dut ez zuentzat. Alegazioak zuenak dielako. Baina zentzu hortan, martxotik ona, hilabete asko pasadie bai, baina hilabete horietan, ez dut uste urratsak eman ez dienik eta informazioa eman ez danik, hemen batzarrireki bat egintzen maiatzaren 19an, plataformak berak ere bilerak egin ditu udaltaldeetako alderdi guztiekin, nik ez dakit beste alderdiekin zer hitz egin duen, baina bai gurearekin, eta garai hartan ere hasieratik mahai gainean jarri izan alegazio horien zeuden oinarriak, o zeuden aholkulari juridikoekin ere bilera bat ikusteko zirrikiterik zegon, hori, etzan lortu. Irailean bertan, 22an osoko bilkuran hemen mozio bat aurkeztu zen, eta mozio horren inguruan ere idazkariak eman zituen azalpenak, mozioa bera etzan onartu, legez kontrakoa azalako, eta horre ere dagoeneko idazkariak berak eman zituen azalpenak hemen atzean edo sakonean dagoen gai baten inguruan, eta da urbanizazioa gelditzeko aukera edo aurretik onartutango plangintza irmoa zan edo ez, eta hori ere azaldu zen, baina horren inguruan ere ez da zirkinik egin eta ez dugu ezer jaso, eta aurreko astean bertan ere, ze gai honetan alegazioak erantzuten dira, baina alegazioak oinarri bat dute, azterketa bat dute, azterketa hori ahalik eta sakonena izateko udaletik kanpo aholkularitza bat eskatu zen osatzeko idazkariak eukizezakeen osaera hori, egin da txosten tekniko hori, baina txosten tekniko hori idazkariak berak berresten du baita ere, biak ala biek azkenean ondorio berdinak jasotzen dituzte, eta aurreko astean ere, bai lurralde batzordean, batzorde irikia zanez, baita ere aukera eman zan, eta bai plataformako kideak, zuek ere bertan zaundeten, eta aholkulari ere esan zitzaion etortzeko, eta etorri zan, printzipioz, baita zuen aldetik ere, argumentu tekniko juridikoak ere mai gainean jartzeko, ze hemen alegazioak guk erantzungo ditugu, baina alegazioen atzean, oinarri txosten batzuk daude, oinarri juridiko batzuk daude, eta zentzu batean, horiek dira iritziz aldarazi edo konbentzitu behar dianak prozeduraren inguruan, edo egin daitezken gaien inguruan. Eta ordudanik egia da, mahai gainean ez dela ezer jarri. Ez da
aurreko astean bildu ginen, aurreko aste honetatik hona, mahai gainean ez da ezer jarri, argudio horiek azaldu zian, nik dakidala behintzat ez dezute informazio gehigarririk eskatu ez idazkariari, ez aholkulariari, eta berriro esaten dut. Bueno, galdera niretzat behintzat erantzun gabe gelditzen da, ez? Atzerapena berriro zertarako, ez? Zentzu batean ere, bueno, hor, oraintxe bertan, bueno, bai uste dugu baita, bueno, hemen erabaki behar dugunaren inguruan ere, galderak ere, bueno, formalizatu behar ditugula, formalizatu behar ditugun bezala, eta ondo azaldu zea ikean erabakitzen, ez? Eta, bueno, hori agian gero, puntuan aztertuko dugu, aipatu dezun bezala, bueno, bozketara eramango dugu, puntu hau, mahai gainean gelditu behar dan, atzerapen hori onartzen dan edo ez, baino guk aurreratzen dugu, bueno, aurretik ere azaldu dizuegu, konsultare egin dugu, esan bezala, ez da gure erabakia bakarrik, gu hemen ere, gure komunitatea ordezkatzera gatoz, eta bai aurreratzen dugu guk ez dugula atzerapen horren alde bozkatuko. Besteak ez dakite hitzartu nahi dute. Azkenean, lehen autokiko gobernu nintzen deu, eta zuk esan duzun galderak diegu guk ere dauzkeunak, eta gure taldene hitzen deu, eta berdin ez daukeu zergatik atzerapen hau. Nosotros con lo que hemos estado hablando creemos también que ya se han ido dando diferentes explicaciones. Ir sumando tiempo de más, pues puede ir sumando tiempo de debate, pero no vemos tampoco la opción de retrasarlo porque las argumentaciones jurídicas están ahí. Y como ya se explicó además, pues la única vía además sería, en todo caso, una posible reclamación jurisdiccional que nada tiene que ver con el debate que podamos tener aquí. Entonces no lo vemos tampoco. Bueno, yo solo quiero... Bueno, solo quiero matizar algo más. A ver, sí es verdad que las alegaciones las hemos presentado nosotras como grupo, también la plataforma, pero aquí hay algo cierto. El ayuntamiento para responder a estas alegaciones se ha tomado varios meses, algo más de 4. Ha podido contratar a una persona experta en el tema para responder a esas alegaciones. Entonces, ahora lo que estamos pidiendo es tiempo para revisar las respuestas a esas alegaciones. No es que no tengamos conocimiento completo de todo el procedimiento y de todos los informes y de toda la documentación que se ha puesto sobre la mesa acerca de este tema, porque con fundamento hemos presentado las alegaciones. Si no, no se hubiese tomado tanto tiempo una persona experta en respondernos. Bai, guk plataforman izenen atzerapena eskatzen dugu. Erabaki honen atzerapena, besteak beste, komentatu dituzu argumentu batzuk, baina udalak 4 hilabete hartu ditu bere txostenak prestatzeko. Orain dela 2 aste eskas jakin dugu erantzun horren edukia. Guk kontrastatu dugu ahal izan dugun einean eta aztertzeko ematen duen denbora eta sakontzeko ematen duen denborarekin, eta guk kontradizioak ikusten ditugu, eman diren argumentuetan, gai konplexua da juridikoki eta teknikoki, eta erabaki honen ondorioak ez dira nola nahikoak. Gaur bozkatzen baldin badezute plan partzelari baiezkoa, 82 etxe bizitza egingo dira oiango alden. Hori garbi dago. Gaur ez bada bozkatzen hori, edo kontrakoa bozkatuko balitz, zalantza dago, 82 etxe bizitzoiek egingo diren edo ez, eta argudio juridiko, teknikoak eta politikoak kontutan hartuta, guk aukerak ikusten ditugu, proiektua bera ere, bertan bera ustekoa. Orduan, ez dugu uste, edozein motatako erabakia danik hau. Jasotako erantzunaren baitan, zalantzak ditugu, besteak beste, 17 urte pasatu direlako
hartutako erabakitik 2006ko lurzoru legea tartean indarrean sartuta dagoelako, berak eskatutako plazo guztiak plan orokorrak eta plan partzialak moldatzeko pasatuta daudelako, zuen informeak esaten dute horrek ez duela ezarreteten da hori horrela da, baina zalantza dago, betekizun batzuk badauden edo ez, edo olako plan partzial batek derrigortuta dagoen segun eta ze erabaki hartzera. Besteak beste, babes ofizialeko etxebizitzan inguruan, dotazioen inguruan, hainbat eta hainbat gauza, zalantza juridiko eta tekniko sakonak aurkezten dituztenak. Eta hau guztia honela izan da, guk 2 aste besterik ez dugu eduki emandako dokumentazio hori ikusteko, gure abogatuek ez dute bat ere garbi ikusten txosten horiek esaten dutena horrela izango danik, eta guk eskatzen duguna da, denbora gehiago, seriotasunez hau ondo aztertzeko, gure aldetik ere ondo aztertzeko, eta eman daitezken erantzunak beharrezkoak baldin badira bilerak, ze zuk adur esan duzu abokatuarekin bilera egitea ez dela posible izan, baina ez da posible izan, ez dakit, edo gaizki ulertzea egondalako, edo ez dakit beste arrazoien bategatik, baina guk eskaini genuen, EH Bildukin egindako bileran, eskaini genuen bilera hori egiteko aukera, eta ez da posible izan bilera hori egitea. Azkeneko bilera honetan eskatu genuen, eta ez da posible izan. Eskatu genuen baita ere, denbora gehiago hartzea, eta erabakia izan da gaurko plenora ekartzea. Guk eskatzen duguna da, mesedez, plenontatik ateratzea, denbora gehiagorekin, erabakia hobe hausnartuta, argudioak hobeto kontrastatuta, eta bestelako irizpide batzuekin erabaki bat hartu ahal izateko. Hori da eskatzen duguna. Ni ere plataformaren izenean nik ere hitz egingo dut, eta Xabierrek esandakoa noski. Baieztatuta, baina matizazio batzuk. Abokatuarekin biltzeko edo guk nola da eskaini genuen, baina baldintza batekin. Esan zen, zalantzak, bai, horrela. Gure abokatua prestean, baina horrela, zalantza zaren azaltzeko, edo zalantza hori espalatu, hori izan zen ez dakit ekaina uztaila, pasatu gara alabeteak, txostena egite, eta alabuko ordezkariak esan dugu bezala, abokatu adituak denbora hartu du. Agerria, ez zan txantxetako gauza, ez izan hilabete batean betilatu, ez? Orduan, no? Ba hori, eskatzen dugu denbora, bata esan arbet, Udalaren aldetik golderakoa jaso gara plataforma etortzeko lurralde batzordera, aurreko astean, eta eskertzen dugu, benetan, biziki. Ela zegoen alderdi politiko guztietako ordezkariak, idazkaria zeon, eta baita zeon txosten juridikoari egin zuen. Bai? Bueno, eta gombidapena usatu zitzaidan baita gure abokatua etortzeko. Baina gombidapena izan zen, beztakin nik, hiru egun lehenago. Beraz da, ordezian bizi, horrela gauzak zen, ez? Horrela hori, denbora eskatzen dago, baita gure abokatuarekin adosteko bilera bat. Eta besteko alde bat esango bat, lurralde batzordean, bai, aukera izan dagoen, gu plataforma bezala, ditugu zalantzak, bai, abokatua adituari, bai, idazkariari azaltzeko, eta badago dokumentazioan, eta planteatu dagoen, eta da, hain buruz, lurzoru legeari buruzkoan, aipatzen dira bi sententzia. Uste da dira, behar eta eroko azara buruzkoak, eta esan dagoen, guk sententzia horiek ez ditugu aurkitu. Horretu esan da gaur etzateke,
aurkitu ditugu sententziak ez datoz bat Oiargoaldeko gaiarekin. Beste sententzia batzuk dira. Eta ez du pertsona batek bakarrik, ez du gure abokatuak bakarrik begiratu, pertsona ezberdinak begiratu dugu, eta azaltzen diren sententziak ez datoz bat gai honekin. Gaura eskatu gaitua sententziak. Ez zaizkigu iritsi, orduan, pixka bat, ez dakit, iruditzen zaigu, gaur ekartzea txosten juridiko bat, puntu batean oinarritzen da sententzia batzuetan, ezin ditugunak ikusi, ez dela oso serio. Orduan, arrazoi bat gehiago, atzeratzeko. Sí, hola, buenas tardes. Yo voy a hacer una cronología un poco de lo que habéis hecho. Nos enteramos por el mes de abril, Gualde se iban a plan parcial. Empezamos a vernos. Sí. Es que ricasco. En abril nos enteramos de todo este tema y creamos una plataforma de vecinos de Ordicia, vecinos y vecinas, para intentar paralizar el tema. Claro, paralizarlo para ya. Convocamos una asamblea electoral para la Ordicia el 8 de mayo. Convocamos una rueda de prensa en Alcalde el 8 de mayo. Nuestra sorpresa, esto es porque el tiempo, el periodo este que se llama de tiempo, tiene mucha importancia. 7 de mayo empiezan las obras. ¿Qué pasa sabía? Es más, tenéis conocimiento del año 82, por lo visto, para allá del año 2021. Aparecen unos vídeos con un complejo urbanístico, piscina incluida, que ahora desaparece. Y es más, y no tengo prisa yo. En el 2021 aparece ese tema presentado por la Buruza. Después, parece ser que hasta el 2025 me da la sensación como que estáis negociando algo en la vanguardia. Sí, hay cambios al gobierno de los terrenos, no de los transformadores para ellos. Se quiere construir un depósito de agua porque parece ser que las bombas no suministran suficiente a toda esa zona. Y me da la sensación de que estáis negociando algo por ahí. Parece ser. No, 2025. Lo digo así, realmente pronto porque no hay nada escrito. Pero hay unas fechas que concuerdan que es 82 y después en el 12 del 2 de 2025 para la burbuja esta que el plan parcial de esa zona para que las 82 viviendas. Justo el técnico del ayuntamiento, el Álvarez, y bueno, las elaboraciones que hemos presentado nosotros han tardado desde julio hasta diciembre, pues imagínate, medio año. Calcularás que, bueno, julio y agosto, fiesta, bueno, demasiado tiempo. El factor tiempo aquí es muy importante. Hechos consumados, tal como está el en nuestras elaboraciones pedimos, primeramente, esto, que paralizase las obras. No hay forma. Sí, nos juntamos con el alcalde, dice, estamos pillados de mano, esto viene de atrás, viene de otros lados. Con el abogado que hemos estado nosotros, se va a realizar. No ha habido esa posible reunión. Como última cuestión, yo sí que os pido que no presentéis esta moción, la atraséis, porque hemos tocado la puerta del Ararteko. Le hemos mandado todo el material que tenemos, la contestación que nos habéis dado, lo que nosotros
hemos alegado y necesita. No vaya a ser que haya hechos consumados y no nos dan la razón. Bueno, nik uste... Te lo dejo, pero pensarlo bien. Bai, ondo pentsatu dugu, onarte zuek eukide zuten denbora berdina eukidegu, baina berriro kontakizunak izan daiteke alde batekoa, edo orokorra, edo norberak nahi duen ikuskerakoa. Eta orain, kronologia bate aipatzen hasizea, baina berriro hasizea zu nahi dezun puntutik. Ze hemen, kronologia kontatzen hasi baldin bagea, jun bargea, 95-99 legegintzaldia. Eta gero, 2007-2011 legegintzaldira. Eta zuk aipatzen duzu hechos consumados, bai, hechos consumados, derechos consumados, eta hemen gauza bada guk zer nahiko genukeen eta guk olako zerbait planteatuko ote genukeen edo ez. Eta hori badakizue, gainea publikoki adierazi dezute zuen gutunean, Ordiziko alkateak ere esan du, ez dala hau berak proposatuko luken auzoa, eta hori da, eta beste gauza bada, ze puntutaraino hori lotuta dagon, irmoa dan, eta ze puntutaraino dagon aldaketa, dagon aukera, hori geldiarazteko edo ez. Ze hemen berriro esango dut, lehen hori aipatu dut, ematen du etxebizitzaz ari gehala, eta hitzeiten ari gea balore agroekologikoa handia duten lurrez. Baina ez zaudete zer esaten, ez da oraindik ezer esan, lortek, goiek eta partzela industrial guztiek hartzen dituzten lurrek. Horiek diala granjako lur honenak. Bueno, honenak Goierri eskolak hartu zituen aurrerago. Eta hemen ez gaude etxe bizitza auzontaz bakarrik hitz egiten. Hitz egiten nahi aurretik garatzen hasita dagon eremu batez, bere garaian ondo lotuta utzi zan eremu batez, eremu bakar batez, urbanizatzen hasita zegoen eremu batez, eta berriro esango dut irmoa dan plangintza batez. Orduan, oraintxe benetan planteatzea, orain erabakitzen ari gea oiango alden zer egingo dugun, ez, gezurra da. Erabaki izan eta erabaki izan legegintzaldi haietan. Eta gazteleraz esaten da bezala de aquellos polvos estos lodos. Claro, baina orain debatea eukidezakegu, baina debate hortan egiten baditugu galderak interesatzen zaizkigunak, ez gaude erabakitzen etxe bizitzak bai edo ez. Etxe bizitzak egitea erabaki izan, eta hor egiten ari den urbanizazio hori erabaki izan eta onartuta dago, urbanizazioa berdina dalako. Eta hor, denbora hartu da erantzuten, modu zuek egin dituzute, alegazio batzuk gauza asko eskatu dituzute, eta legaren interpretazio batzuk ere zuen erara, eta bai eskatu da, alegazioiek zorroztasunez erantzuteko. Eta kasu batzutan, erantzun hori aztertzen zijoan eran, momentu batzutan, zijoazen alde batera edo bestera, baina jun behar izan gea, esan dizuet, 95-99 garai hortako arau subsidiarioen espedientetaraino, benetan erantzunak emateko. Eta hemen oraintxe bertan, zen nahi ez osatea, zuek alegazio batzuk egin zen dituzten, gai batzun inguruan, zuen oinarriekin, eta horiek erantzun egiten zaie. Erantzun hori, logikoki zuei ere egiten zaizue, baina zuek alegazioak planari egin zaizkizue, eta erantzun horiek denei ematen zaizkie, eta guk haure momentu batean aipatu dituztu. Esan nahi dut, Edurnek aipatzen ditu, sententziak batera, bestera, barkatuko diazu, hau konfiantza kontu bada. Guk idazkari badaukagu, kanpoko aholkulari badaukagu, oinarri batzuk eman dizkigute, arrazoi batzuk eman dizkigute, ez dugu ikusten alderantziz inungo momentutan helduleku, permea duen helduleku bat planteatzen dezutenik, eta guk erabaki hartzeko, zen nahi dut, alegazioak daude alde batera eta hori erantzun bat eman bartzaio. Hau ez da tenis partidu bat. Zuek planteatu dituzte hor dauden zalantzak, eta guk azaldu genituen ere aurreko ostegunean, aurretik ere irailean ere hemen azaldu gendun, eta guk uste dugu zalantza horiek argi daudela. Gertatzen dena da, hartu ditzazkegula erabakiak errealismotik edo daukagun egoeratik, edo berriro jun gaitezke planteatzea galderak. Hemen erabateko zilegitasuna dago planteatzeko modu batean honen ezezkoak zuen aburuz aukerak ematen ditula, hau benetan atzera bueltatzeko,
Eta respetu osoz uste dugu zuen iritzia izan daitekela, baina gure irakurketa da aurrean ditugun gertakariak eta ekintzak ikusita, estrategia horrek ez daukala zentzurik eta garamatzala bermatzea aurretik onartu zen eredua. Zenik esan baldin badet publikoki aurretik onartu zen ereduarekin ez natorrela bat, ez dakit, badirudi planteatzen nahi zaitela, ze publikoki ere esan diguzu, baina atzerapena eskatzen ari zate, baina izate eskatzen ezezkoa bozkatzeko, eta ez da ezezko bat. Da, 27 familiar, 54 etxe bizitza bermatzen ditun plangintza baten aldeko bozka bat. Ez da ezezko bat, da aldeko bozka bat. Ze, galderak egin barko ditugu dien bestela. Eta oraintxe bertan ez gaude aukeratzen oiango alden zerbait egin edo ez egin tamalez, ez gaude hor, tren hori pasazan. Ez gaude hor, eta defenditu dezakezu, bai, Xabi, egin nahi dituzun imintzioak, zuk defenditu dezakezu estrategiaren. Nik ikusten dut, estrategia horrek une hontan ez daukala egia bihurtzeko inungo aukerarik. Zergatik, esango ditut gaina zergatik. Alde batetik, urbanizazio hori martxan dagolako, ez da buruza bakarrik, kontzertazio juntak ere dagoeneko abendurako, ez dakit 2 milioi euro inguru inbertitutun aurretik egon daitezkenak. Baina momentu honetan planteatzea, honen atzerapenak edo ez onartzeak, hori geldiarazi eta bertan bera gelditu araziko duela, guk uste dugu ez daukala oinarririk. Uste dugu baita ere, izango balitz eremu bat, eta egon dia hemen, eta badaude batzuk desarrollatu ez dianak, jabeak, sustatzaileak, ez dutenak inungo ekintzarik egin, ez dutela ezer egin, zai daudelako, ez dalako bideragarria. Horrelako egoera batean, seguraski, agian estrategia horrek zentzu aukiko luke, baino ez gaude hor. Gero gauden lekun. Norbaitek pentsatzen baldin badu, momentu hontan, Ordizi Goierri baten, eta ez Ordizi Goierri baten, Gipuzkoan, Donostita Gasteiz artean, hemen planteatzen den 54 etxe bizitza honen ereduak ez daukala eroslerik ere, nik uste dut, ikusi ze dirutan saltzen ari dian etxe bizitzak inguru hontan, eta nik uste dut ere horrek, momentu batean planteatzen bada hipotesi bezala, horrek ez daukala bideragarritasunik, nik uste dut, horrek ere guk behintzat ikusten dugu ez daukala zentzuan deurik. Eta bukatzeko egongo bagina garai bateko merkatu inmobiliario horren handitze esponentzial baten garai batean, nun lurzoruaren balioari etengabe gehikuntza bat eman zaion, eta hor egon daiteken lurjabeak edo, ez dakit nola esan, itota edo dauden, estrategia horrek ere agian eukiko zegoen zentzua, baina ez gaude ez da ere kasu hortan. Ze hor, eten bat egon zan, aipatzen zan bezala bankutxarraren sarrera bat egon zan, eta bar, eta azkenean, lursai horren garapenean, salmenta prezio hori ere ez da garai baten merkatuan zegona. Orduan, analisi horrek guztiak, eta errespetu osoz, garamatza, pentsatzea, zuek planteatzen dezuten planteamentu horretan, ez gaudela atzera bueltatzeko inolako biderik hartzen, baizik eta egiala apuntalatzen eta bermatzen aurretik onartuta zegoen eredu hori. Eta guk horre egiten dugun irakurketa hori da. Eta, esan dut, azkenean gaian sartzen ari gea eta hori da azkenean igual, ez dakit, ni ez du gainasiko gea, baina publikoki esango dezute, esaten dezutenean ez benetan zuek publikoki 54 etxe bizitza horien alde zaudetela, hori dala zuen eredua, ez dakit, eskatzen ari zeatenean aldaketari ez esateko, ari zeate 54 etxe horiei baietz esateko. Edo esaten ari zeatenean udalak zigorra jarri behar ditula, esaten ari zeate zigorra jarri behar ditugula urbanizazioa uspotzeko, ze zigorrak hortako die. Orduan, zuek irakurketa bat egiten dezute, baina guk ez dugu bat egiten irakurketa horrekin. Eta hau, berriro diot, guk, ez dugu benetan ikusten zertarako horren, atzerapen horren erantzuna ematen diguzen nik. Ze gaur da eguna, eta martxotik iraietik eta eduki ditugu EPS berdinak, eta gaur da eguna gure iritziz,
Mahai gainean ez dezutela jarri argudio bat, hildo bat, eta lurralde batzordean ere, nik uste, ez naiz egon zuekin izandako bilera bietan, baina, bueno, adierazi zitzaizuen ere horri interpretazio da abokatu horrekin biltzeko aukera, baina beste aukera batzuk ere mahai gainean jarri zian, eta zuen aldetik, gaur da eguna, ez degula ikusi, nolabaiteko egoera hau iradultzeko mahai gainean jarriko zen, bueno, argudio juridiko bat. Eta hor, orain arte, esango ez dute, baina guk uste dugu, bai denborarekin, eta zuei ere, uste nahiko garbi azaldu zaizuela aurreko astean ere bai, zergatik planteatzen dituzuten alegazioei ematen zaien erantzuna. Ze hemen bi gai potolo daude. Alde batetik, aurretik onartuta zegoen guzti hori irmoa dan edo ez, eta nik uste torri irailean erantzun bat eman zitzaiola plenontan, eta gero alegazioan ere erantzun zaizuela, beste gauza bada gustukoa ez izatea daukagun markoa eta daukagun jurisprudentzia, baina nik uste hori argi gelditu dela aurretik onartutako hori irmoa dela, bere garaian aurkatu etzalako, eta emandako urratsak eman dituztelako eta eskubideak indarrean dituztelako. Eta beste galdera handia zen, babes ofizialeko zuzkidura horiek eskatzeko aukera zegoen edo ez, eta hor jun behar izan dugea, 80. hamarkadako espediente hortara, bazeuden sententziak, baina hor ere azaldu zitzaizuen bere garaian, eta hor ere, aipatzen dut eta esaten dizuet, gaur egun ere oraindik, bere garaian eta orain, legediak aitortzen du eta ematen du aukera, babes ofizialeko zuzkidura horiek eremu konkretu batean konzentratzeko. Horretarako, kopu lurralde antolamenduko bulegoaren, komisioaren txostena behar da, eta horraino iritsi da, eta alegaziotan ere hori aipatzen da, eta bere garaian betezan, eta gaur egun ere betetzeko aukera dago. Eta hori, bere garaian bete zuten, lurzoru legea aipatzen dezute, eta azaldu zaizue, xedapen iragankorretan horrela jasotzen dela, hori bete danari ez zaio aukera ematen. Planteatzen dituzue eraikigarritasuna handitze badagoela koefiziente aztatuetan, eraikigarritasun bat egongo balitz, babes ofizialeko etxebizitzak ez dira eskatzen, esan zizuen abokatuak, baina ez da hori gertatzen ere, ze koefiziente aztatuak egiten dira erabileran arabera kalkulatu, eta hemen erabilera dentsitate bajuko etxebizitzena da, eta nahi badezute begiratu, Arrasatek dauka koefiziente aztatuen azterketa sakonena, eta erabilera berdina da, baina egingo bagentu desglosatuta, handitze bat ezan egongo, murrizte bat egongo zan, ze koefiziente altuena beti dauka etxebizitza unifamiliarrak, gero bifamiliarrak, gero adosatuak, eta horrela jeisten doa. Orduan, nik uste, erantzun dala, azaldu dala, nahiko azalpen guztiak emateko aukera ondala, baina, nik ulertzen dut, ez dula konbentzitzen, eta ez dala zuen gustukoa, baina nik uste dut, behar bezala argudiatuta eta azalduta daudela gaiak, eta iristen da momentu bat, nun, gure iritziz behintzet, eta aipatu dut konfiantzaz, egiten zaigun, bai udaleko idazkariak daukan berme guztiarekin, baina kanpotik egiten zaigun bigarren iritzi horrekin eta kontraste horrekin, bestaldean, berriro aipatu barra dauket, mahai gainean, ez dala jarri tamainako argudiorik. Ez da jarri. Ayer estuve en Oiangu a la tarde y flipé bastante porque soy los ruidos de las presas de la CAF, que eso seguramente que a los que van a comprar la vivienda no se lo van a decir. ¿Se va a construir más alrededor? Tampoco se lo van a decir. Y además, aislar Oiangualde del resto de Euskal Herria, me parece que es una trampa también. Pero aquí hay falta de energía, de fuentes de energía, resulta que otros van a tener que pagar poniéndose los molinos en el rabillo de la chapela, etcétera, etcétera, etcétera. Tren de alta velocidad, carreteras, etcétera, etcétera, etcétera. No se puede separar esto de lo demás. Nik nola aipatu duen energiarena, esan behar dut, ingurumen inpaktuko ebaluazioa egin zaiola, Oianguan
Eta Eusko Jaurlaritzako ingurumen ebaluazioko zuzendariak baietza eman dio. Guk sartu genituen alegazioak baita ingurumen inpaktuari, eta besteak beste sartu genuen alegazio bat energia konsumoarekin lotuta. Hori dago egiaztatuta. Pisuetan bizitzeak suposatzen du energia konsumo gutxiago, adosatuetan baino gutxiago. Eta ingurumen zuzendari horrek onartzen du energia konsumoa handituko dala. Ez hori bakarrik, guk alegatu genuen horrek ekarriko dula trafiko handiagoa. Eta duen bezala, noski, errepidea iraikitzen ari dira, kotxe mugimendua izango da handiagoa. Eta arazo bat bihurtuko da ordiziarentzat. Aizaten genuen alegazioetan, jende horrea bizitzera joan nahi duen jendeak, nahi badu etorri ordiziara, hemengo erdigunera, honi ez etor daiteke, baina ez dago bat ere irisgarri, distantzia aldetik ere ez da hain erreza. Orduan, pentsatzekoa da, kotxez izango direla mugimendu gehiago. Horrek izango du eragina. Ordiziako bizitzan, udalaren funtzionamenduan, gehiago zango dut, gastuetan. Hala eta guztiz ere, ingurumen zuzendari horrek, Eusko Jaurlaritzakoak baietza eman dio. Eta bitartean, Eusko Jaurlaritzak, ala bultzatzen energia berriztagarriak berdin zaio non, mendipuntatan ere bai, berdin da. Eta ere, nola da, transizio edo energia berriztagarrian itun soziala bultzatu nahi du. Baina zer esaten didazue? Ara gara lartzen horrelako proiektuak. Egoera txostena aldekoa da. Baina udalak esan dezake, bai, aldekoa da, baina hala ere ikusten dugu arazoak dakarzkigula. Besterik gabe, da observazio bat. Edurne, erantzungo dizut eta zuk egiten dituzun hausnarketa horiekin ados nago, baina hausnarketa horiek oraintxe estemporaneak dira. Guaintxe berriro esango dut, ez gaude auzo hori tamalez, ez gaude orain erabakitzen. Energian hausnarketa bat egin dezu, eta orduan galdetzen dizut, zuk usten dezu etxe bizitzako energia gastua 54 horietan edo esan dezun definizio logika hori koherentziaz planteatzen dien etxe txiki horietan txikiagoa edo jasangarria izango gara, naiz eta pixka bat izan. Esan nahi dut, ez da, tendentzia aldaketa bat lurzoruaren erabilerari begiratuta planteatzen den etxe bizitza aldaketa txikiagoekin ez dala lurzoruaren erabilera eraginkorrako bat bermatzen, gastuak aipatu dituzu, eta errepideen trafikoen eta horrekin hasierako atalo hortan egongo bagina, bai, baina eske hori onartuta dago, udalari esaten duzu, gastuak ekarriko dizkio, noski ekarriko dizkio gastuak, zerk ekarriko dizkio gastu gehiago. 54 etxe bizitzako 80. Hor jun beharko dan sasietako bilketa jun beharko da berdin 54 egon edo 82 egon. Esaten ari geanean zuek erabiltzen dezuela eta ados nago zuen argudioetan lurzoru legetik ja esaten ari dela zenbait eredu alde batera utzi behar diela eta geroz eta eredu denso gora eta jun behar gehala. Zentzu hortan, aldaketa eta aurretik onartutakoaren artean, onartu beharra daukagu, aldaketa hortan eredua densoagoa dela. Etxe bizitza gehiago daudela lurzoru berdinean. Eta erabilera eraginkorragoa dela. Eta lurzoruen artifizializazioa gehiago justifikatu dezakela, ordun eta erabilera intensiboago batek, eta ez alik eta etxe bizitza gutxi egin eremu baten. Eta hori gu egiten nahi gehan hausnarketan hor kokatzen nahi geha. Beste hausnarketa guzti horiekin ere ados egon gaitezke, baina berriro esango dut, tamalez ez gaude puntu hortan. Eta gauden puntua da, guk egiten dugun irakurketagatik, honek, hiru, gure buruari galdera horiek egin dizkiogu, eta gure herri batzarran egin genizkion gure buruari galdera horiek. Eta ingurumen aldetik ikusten dugu, hor zegon arazorik handiena,
urbanizazioa izan litekela, urbanizazioa onartuta dago gauzatzen ari da, eta gure buruari benetan galdetzen badiogu, ea urbanizazio hori ez dan bukatuko edo atzera bueltatuko dan, guk uste dugu urbanizazio hori egindala, onartuta dagola, 27 familia horrek hor daudela, eta hor atzera bueltarik ez daukagula. Beste ikuspegi bat ere badago, eta izan daiteke soziala eta komentatzen dezute, ordiziak behar ditu etxe bizitza sozialak eta bar. Hemen aipatu dezue, bere garaian, betezanean, Maturana legeak esaten zunean eta konzentratu zienean etxe bizitza horiek San Juanen eredua, eredua densoagoa zalako eta logikoagoa zalako, 65% portzentaje hori betezan, eta betezan San Juanen. Eta San Juanen ere... Bai, baina San Juanen ere, guk aukera izango bagenuke ziurrenik, jaso gendun bezala, urbanizazio guztia batera hasita, faseka egin gabe, tokatuko balitzai guke ziurrenik guri erabaki hori hartzea, ez genduken erabakia orain dagoen bezala hartuko. Ze tokatu zaigu? Dagona egitea, ahalik eta babes ofizialeko etxe bizitza gehien egitea, eta dirua hor sartzea, ez dira gratis atera. 1.000.000 ordainduta daukagu urbanizan, eta beste 1.000.000 gelditzen zaigu etxe bizitza sailak egin ditzan. Baina etxe bizitza sozialak behar baldin baditugu, eta etxe bizitza gehiago txikiagoak eta sozialki jende gehiago iristen zaizkionak, guk egiten dugun hausnarketa da, txikiagoak eta merkeagoak baldin badira ere, herritarren multzo handigo bati erantzungo diotela. Guk egingo denukena da ez, baina nondik gaude gertuago, bi familiar horietatik edo hauetatik. Eta bukatzeko hor badago baita ere, ikuspegi politiko bat, ereduaren artekoa. Ez bat eta ez bestea ez da gure eredua, baina guk egiten dugun irakurketa bada gure eredutik gertuago dagola aldaketa. Eta benetan aurretik onartuta dagoen hori apuntalatzea dala egin genezaken aukerarik txarrena. Ze berriro esango dut, egiten dan irakurketa edo estrategia horretan, guk ez dugu partekatzen 27 hoien autuak proiektuak geldiaraziko du, nik are gutxiago. Ni galdera bat bakarrik ez dakit, zuek gero azaldu, bozkatzen dezunean gero jendea galdetzen duenean, esaten dezuek guk ez deula igual oso profesionalki erantzun edo igual gehiago intzitekela edo ez degula izan nola argudio potenterik, nik uste igual ararteko hor estimatzen zaio behintzat herriaren alde egiten dola edo intermediazio erdi profesionala edo egiten dola, nik uste denontzako, zuentzako partido bezala bozkatzerakoan, dagutzako ere plataforma bezala, igual itxoitea ere arartekok zer esaten don, danoi lagunduko zigukela guri aukera ikusteko benetan, igual ez daula inongo, osea benetan hola badin bada eta profesionalki ikusi dutenak eta ondo landu dutenak, hola ikusi badute, arartekok esaten badigu ez daukezue inungo biderik, ez dago ez erriterik eta zuentzako ere bai, esaten badu, begira, eski ja atzeratu dugu, arartekok ez daula inongo konponbiderik, ez dagoela inungo zirrikiturik hau beste bide batetik eramateko, nik uste denontzako ondo zegokela itxoitea hau bozkatzeko arartekok aber zer esaten don. Nik uste dute, azkenen zuentzako ere azatzeko ordiziarrei, azatzeko ez zuen baitan ere bai, batzuk lehengo astean esan zuten diagonal irakurri zutela, pixka bat gu bezala ere bai, azkenen nahiko genuke zientzia infusatik eukitzea gure burun araudi guztia, nahi guztako litzaiak zu bezala hitz egitea eta kapaz izatea papera irakurri gabe ez burun eukitzea hainbeste gauza eta hainbeste lege idazkariak bezala, egia gu plataforman ez gehala profesionalak, beste gai batzutara eta igual abokatu batekin ikusi dugu, beste saiatu gara informazioa bilatzen, eta guk ikusten dugun azkenengo aukera gu lasai gelditzeko plataforma bezala gauzak ondo egin ditugula, ez da? Osea, todo
ez dana gu lasai geteko, nahi behintzat, Larraitz bezala ere, gustatuko litzaidake aukera hori ematea bozkatu baino lehen, da zuentzako ere, bai, nik uste azkenean partidu bezala ere zuek esan ahal izatea, bida, eski ja, eman diegu, azkenengo aukera a los pesados, eta eraman dute arartekora, eta ez diete arrazoia eman. Zuentzako ondo, baina nik uste denentzako izango zala aukera bat, benetan danok, ez da. Larraitz barkatu didazu, jakin behar da baita bakoitza zertara alteako, hau da, arartekoak zer ebatzi behar du. Arartekoa ez da sartu behar hemen barruan alegazio hauek ondo erantzun da dauden edo gaizki erantzun da dauden edo interpretazio irigintza arloko, ez da vinkulantea. Arartekoa da indefensio sortu dunean edo administrazioak bere prozeduran akatsak egin ditunean eta indefensio sortu dunean herritarrengan eta orduan bai espediente eskatzen digu, begiratzen du guk berez espediente egoki bete dugun eta hor momentu batean prozedura aldetik akatsi bate ondan, herritarrengan indefensio sortu dugu, hau da, alegazio egiteko ez dugu errespetatu, edo, hau da, gu momentu hortan erantzun egin behar dugu, eta ez dugu erantzun, isiltasuna eta ez dugu horren jakinazpenekin olakoetan sartzen da, eta horrek sortu duenean, kaltea sortu dionean, eta hortan dauka arartekoak, baina arartekoa ez da sartu behar hemen barruan. Lehenengo ez dalako kompetentea, edo ez daukalako eskuduntzarik erabakitzeko hemengo interpretazio horietan ez da bera hori. Arartekoak zer erantzun behar du itxoitea, ez digu eman behar, ez da, bere erantzuna ez da izan behar, ez du barkatu, hemen maturan aleren aurretik edo atzetik, hortan ez da sartu behar arartekoa. Arartekoa sartuko da espediente hortan guk akatsi mate egin dugun eta indefensio sortu dugun. Eta kasu honetan ez detuzte, prozedura ondo betetzen ari geha. Hau da, alegazio batzuk egonda, behin-bineko onarpen bat egonda, plan partzial batena, plan partzial baten, aldaketa puntual baten, behin-bineko onarpen bat egonda. Esposizio publikoan egonda, egoki. Alegazio batzuk jartzeko aukera eman zaizue, egoki. Informazio eskatu zaizunean emateko aukera edo guk hori egin behar genuen, hau da, artekoak esan dezake, nik eskatzen bai duzu espediente eta nik ez behizut erakusten. Orduan bai, esango dit, ez du barkatu, ez dezu, bermeak ez dituzu bete. Baina hori bete dugu, erantzun dugu, ararteko ez da sartu behar, erantzunak gustoko dian, ez dian gustoko edo ulertzen diazu. Orduan, arartekoaren erantzuna itxoitea, darkatuko jazu. Hemen gai honetan ez dauka arartekoak zesanik. Esan dezake prozedura ez badet ondo betetzen. Orduan bai. Seguramente tenés razón, pero hay un tema muy importante. En esas alegaciones aparecen muchas leyes que seguramente el técnico del organismo de la Ararteko puede decir, pues tenéis razón, o no tenéis. Pero lo puede decir. Yo creo que sí, Además aquí, por lo que veo, estamos para de 54 millones y 8 grados. Yo estoy aquí para intentar Ese es el problema, tenemos que saber dónde estamos, en qué fase estamos, vamos a empezar por ahí. En este momento lo que se está llevando a votación no es la aprobación de un plan parcial, es la aprobación de la modificación puntual de un plan parcial que ya está aprobado y ya es firme. Y ese es el problema, lo que se está pidiendo aquí es un cambio de eredua, castelas nada, eredua, modelo de gestión, perdón, porque hay veces que modelo de gestión es lo que se está pidiendo. Y eso no se cambia por mediación de un plan parcial. El plan parcial es para lo que es, y es ordenación pormenorizada. Y vosotros lo que queréis es una modificación de la ordenación estructural. La ordenación estructural está claro que no se cambia por mediación de un plan parcial. Se cambia con la modificación o la aprobación de un plan general de ordenación urbana, que no es el caso. Ahora lo que estamos intentando, o lo que se está trayendo es la aprobación definitiva de la modificación de un plan parcial que ya es firme. Entonces, lo que no hay que hacer es mezclar los conceptos. Posibilidades
Me puede solicitar. Baina. Plataforma bat egonda herrian, bai? Herrian, plataforma bat, herri parte hartzea, eskatzen duenen hilabete bat, zuen botua izango da bat, bestea, zuteak bat ezagutu. Hilabete bat eskatzen. Hori, errespeto ezakit, ez da errespetua. Ah, vale, bueno. No, es respeto. Bai. Zera, hor dagoela beste. Ni berdinetan nago, honek esaten dut luzatu dezakegu eta ez da nire erabakia eta argi daukat. Baina horrek ez du esan eta argi utzi nahi dut, hor dauden obrak geldituko dienik. Hor ere, bat, Que ya hemos leído otras resoluciones del Ararteko que efectivamente entraban en aspectos jurídicos que no eran meramente formal o lo que era. Lo hemos visto. Pero bueno, que no voy a entrar en este debate. Yo creo Tampoco también se estaba diciendo que no teníamos planeamiento en vigor, y no es cierto, tenemos plan en vigor. Otra cosa es, beste gauza bada, mila, horretik esaten dut, guazen garbi ustea, hasiera batean ere esan da, eta lehenengo argudioa izan zen azan, eta horretik desaparazio zen, indarrean ez gendula, araudia, eta hori ez da hola. Orduan, beste gauza bada, eta hori, nik uste, hasieran ja komentatu nuen, behar bada, baiak erabankiko do. eta beste aukera badago, mila, esaten edena, behin betiko onarpen bat, hori era aurkagarria da, erabaki hori aurkagarria da, eta uzik getara joan daiteke, eta epaile batek erabaki dezake, hau da, esaten dut, hau ez dela beste aukera bat ere badago, bide judiziala hor dago, eta horretik plan partzial horien onarpena etzen aurkatu, baina orain aukera dago, hau da, hemen hartzen den erabakia, gero, badauka, rekorrido judiziala, ez du esan nahi, eta epaile batek esan dezake, argi daukat. Voy a poner un ejemplo, perdón. En Andalucía, en la costa, se construyó una casa, un hotelazo de la hostia. Está a punto de estrenar, no hemos tenido que tirar. No, hola, Gabón. Voy a plantear un par de preguntas muy menores y por debajo de lo que se ha estado hasta ahora planteando, pero que afecta a Escola, que varios de los que estamos aquí sí que nos ha afectado y que hemos trabajado ahí y nos importa mucho. La primera está relacionado con el informe del arquitecto, que ha presentado un informe que presentado en diciembre y está relacionado con ello. Ahí se habla en el informe del arquitecto cuáles son las obras de planeamiento o bonificación que obligatoriamente tienen que hacer las personas afectadas, las entidades jurídicas afectadas en el plan de Ollangualde. Y luego, por otro lado, se dan una serie de recomendaciones que ve totalmente necesarias a acometer, no obligatoriamente, sino en tono de recomendación o sugerencias. Y una de ellas habla, hace mención con la Escuela Goierri, la acera que sube a la acera Goierri. Lo que me ha llamado poderosamente la atención es el lenguaje que utiliza el arquitecto para describir esa situación. Acepta que está muy mal la acera y que hay que arreglarla. Y lo que me ha fastidiado es que diga que hay que arreglarla porque se va a incrementar con habitantes la zona de Ollangualde. Y sin embargo, a los alumnos de la escuela le llama usuario. Aquí, ya que se ha hablado en un lenguaje bastante jurídico, es decir, me sorprende que utilice el lenguaje de usuarios, es decir, un lenguaje totalmente mercantil, del derecho mercantil para hablar de los alumnos de la escuela y, sin embargo, utilice el derecho civil para hablar de los habitantes. Entonces, la pregunta en concreto es, ¿cuándo se piensa arreglar la acera que lleva no sé cuántos años sin arreglar
para subir a Goierri Escola. Lleva 30, 40 años sin arreglar, que es todo uno que está ahí, sin arreglar, ¿no? Está mal, Erich, desde que tú conoces, ¿no? Sí, sí, bueno, esa es una pregunta. Y luego la otra, también que me ha dejado perplejo cuando he leído. Hace referencia, voy a decir exactamente cuál es el parcela que va a ver si encuentro. La parcela G1002 está prevista para equipamiento deportivo. Esa donde se dice que el artículo que ha elaborado el dice que sería conveniente que la zona con equipamiento deportivo e instalaciones deportivas para la actividad de las personas que vayan a vivir ahí, en Ollangualde, que sería necesario. Y sigue, que afecta a la escuela, a Goierri Escola. No sé si sabes, él dice que recomienda a que Goierri acceda a terrenos para que se haga ahí, en ese espacio, unos equipamientos. La segunda que hago es, ¿tiene previsto el ayuntamiento algo parecido a las distintas provincias para tener equipamientos deportivos, lo mismo que... Bueno, nik guain erantzungo dizut, gero, bueno, ez dakit Erizek hobeto ezagutzen delako zerbait esango dizun, baina, bueno, hemen, bueno, gauzak, bueno, nahastu ditzakegun nahi dugun beste, hau xetasun bat da, baina, bueno... Bai, entzuten da? Ez da entzuten bai goitik, ez? ¿Ahora lo escuchas? Garazi. No nos oye. Eta orain, Garazi entzuten dezu? Nada, dice que no oye nada. No escuchas nada, ¿no? Garazi, entzuten duzu? Segundu bat, itzalduko dut berriro piztuko dut, itzulpen gabe nik uste ezin dugula jarraitu, segundu bat, bai? Entzuten du? No. La cámara bien, pero no oye nada. Vale, momentu bat itzaldu bat dut, beste piztu bat, bale? Guantza